Bizilabek bilatzen dauena da gazteek eta aurrek zientzia eta teknologiaren inguruko bizipenak izatea. Oso adin txikitatik hasita hor sortzen dalako etorkizunera begirako beraien nolabaitiko irudikapena, horre ikerketek hori erakusten dutelako, ezta? Orduan, aitzakia bat da, aisialdia tarteko eta komunitatearen implikazioa tarteko, alegia inguruko enpresak, inguruko eragileak edo familiak, gazteek nolabait zientzia eta teknologiaren inguruan pertsonak ezagutu, proiektuak ezagutu, nolabait horren errealitatea bisible egin gaztentzako, hori bilatzen du Bizilabek. Balereko sartu gara Googleen eta enpinen dugu mano robotika kartoizka. Creo que es importante poner Bizilabe en Ermua porque realmente lo que necesitamos es que nuestros niños y niñas sepan que realmente existen posibilidades de tener su propio futuro y para poder tener su propio futuro realmente pueden formarse en cosas que realmente tienen futuro para las empresas del propio municipio, ¿no? Hau da, zukamen eskola sartzen duzu eta goma baten bidez kartoizko atzamarrak mugitzen dituzu. Y yo creo que se enmarca dentro de otros programas y proyectos que estamos haciendo con gente joven que tiene que ver en cómo les formamos en capacitaciones STEAM, ¿no? En ciencia, en tecnología, en elementos que realmente también son divertidos, el poder formarse en ellos y que realmente tengan esa oportunidad de poderse formar, yo creo que es importante para Ermua, ¿no? Zeini laguntzen dio horrek? Ez daukaten hori, ez daukaten. Nola laguntzen dira? Erakutsi nazizuk nola dakazu. Horrela ipintzen da eta hemen ipintzen dugu hau eta mugitzen dira txamarrak eta esku bat bezala da. Kartoizko plantilla batekin esku egin dugu atzamarrekin lauzia. Eta gero moztu dugu ruter batekin eta tolestu dugu atzamarren hau. Elujaren balioetako bat elkarlana sustatzea bada eta nolabait komunitatea eratzea. Ez bakarrik guk egin dezakegun lana, baizik eta eragile batzuekin elkarlanean ekimenak eta sustatza. Kasu honetan Ermuko udalarekin, baina baita inguruko enpresa eta eragile desberdinen implikazioa ere bilatuz eta Bizilabek hori izan nahi du, ez? Komunitatea eratzen duten guztien topagune bat, orain gazte direnek etorkizunean lan munduan eta ekonomiaren martxa horretan bere tokia izan dezaten eta STEM hezkuntza horretan nolabait lekua izan dezaten.